Ongi etorriak Do Yourself IoT ikasaroko bideo tutorial berri batetara. Gaurkoan sarrera digitalak ikasiko ditugu. High, low, high, low, zero, bat. Piztu eta itzaldu. Pidira mundu digitaleko dimentsioak. On eta off eta horiek kudeatzen ikasiko dugu. Koxatua! Node MCU-ak ESP8266-an oinarritutako plaka bat izanik, ESP8266-ak dituen sarrera digitalak dauzka. ESP8266-ak 16 GPIO dauzka, General Purpose Input Output. Sarrera irteerak alegia. Hau ez gain, funtzio gehiago izan ditzakete pin hauek, baina sarrera irteerak dira nagusienak. Pantailan, Node MCU-aren pinauten definizioa ikus daiteke. Oso garrantzitsua izaten da pinaut hauen funtzioak argi izatea. GPIO-ek egin dezaketena definitzen baitute. Hasi gaitezen sarrera digitalak aztertzen. Printzipioz, sarrera digitalak 3,3 voltetako seinale digitalak irakurtzeko elementuak dira. Beraz, GPIO guztiek balioko digute sarrera digital bezala lan egiteko. Hala eta guztiz, GPIO-ek IBC komunikazioa, RXT komunikazioa eta beste zenbait funtzio ere badituztenez, zenbait irakurketa arazo izan ditzakegu bi funtzio batera erabiltzen ditugunean. Sarrera irtera puruak bezala, GPIO 04 eta GPIO 05 soilik daude, eta beste guztiek badute beste funtzioren batera egiteko ahalmena. Sarrera irtera digitalak ESP8266-an oinarrituak egonda, haien GPIO kodea adierazi behar izaten da Arduino IDE-ko programazioan, eta ez Node MCU-aren sarrera digitalaren zenbakia. Adibide bezala, ikus dezagun Debi pin digitalean konektatutako pultzagailu baten irakurketa nola definituko genuke. Pinautean begiratuaz gero, Debi pin digitala GPIO 04-ari atxikituta dagoela ikus dezakegu. Ondorioz, bi aukera ditugu pin honetako irakurketaren bat egiteko. Bata GPIO pina adieraziz, kasu honetan, GPIO 04 pinari deituta irakurketa egingo dugu. Eta bigarrena berriz, Node MCU-aren pinei deituta. Deizkia aurretik jarrita zuzenean Node MCU-aren pin digitalari egingo diogu dei. Programa berak itzuliko du gero GPIO formatura. Beste arlo bat eutziz, gogoratu pin digitalaren funtzioa zein izango den deklaratu egin behar dela voice setupean. Pinak sarrera bezala lehenetziak etortzen dira eta ez dago beraz voice setupean zertan pina sarrera bezala deklaratu. Pinen sarrera deklarazioa ez dago idatzi beharrik, baina ez da kaltetarako izanen. Pin digital bat sarrera bezala deklaratzen denean, oso sarrera impedantzia altu hartzen du. 10 megaohmekoa gutxi gora bera. Eta ondorioz, sarrera horretan egiten duen korronte eskaera oso txikia izaten da. Honen efektuz, ezer konektatzen ez diegun pinei zarata elektrikoa sartuko zaie. Eta height balioa har dezakete naiz eta airera konektatuta egon. Zarate elektriko hau ekiditeko oso garrantzitsuak diren bi hardware konexioa aztertuko ditugu. Pull-up konfigurazioa eta pull-down konfigurazioa. Pull-up konexioan sarrera digitala erresistentzia bitartez 5 voltetara konektatua dago. Eta beraz, height balioa hartzen du normalean. Pultzagailua sakatzean 5 voltetara konektatuko da eta sarrerak low balioa hartuko du. Oso garrantzitsua da hau ongi barneratzea eta konturatzea sakagailua sakatzean low balioa izango dugula eta aldiz askatzean height balioa izango dugula. Fenomeno honi alderantzizko logika deitzen zaio. Pull-down konexioan sarrera digitala erresistentzia bitartez genera konektatuta dago. Eta beraz, low balioa hartuko du normalean. Pultzagailua sakatzean, sarrera digitala masara konektatuko da, eta sarrerak height balioa hartuko du. Kasu hau errazena izan ohi da.
logika positiboa izeneko mantentzen duelako. Pultzagailua sakatzean, height balioa izango dugu sarrera, eta askatzean berriz, low balioa. Pull-up eta pull-down erresistentzien balioak finkatzerako garaian, bi ezaugarri hartu beharko ditugu kontuan. Orduan eta erresistentzia handiagoa jarri, orduan eta mantxoagoa izango da mikrokontrolagailuak tentsio aldaketen aurrean izango duen erantzuna. Aldiz, erresistentzia baxuak jartzeak, sarrera digitalaren funtzionamenduan sortzen diren korronteak handiagoak izatea ekarriko du, eta ondorioz, kontsumoa handiagoa izango da. Bi ezaugarri hauek kontuan izan da, batka, lauka zazpi eta amar kako erresistentziak erabiltzen dira pull-up eta pull-down konexioetan. Non batkako erresistentziak erabiltzen diren azkartasuna lortu nahi den aplikazioetan, eta amarkakoak kontsumoa txikitu nahi den kasuetan. Jakin, merkatuko mikrokontrolagailu gehienek aukera ekartzen dutela pull-up konfigurazioa software bitartez aktibatzeko. Era honetan, ez dago kanpo erresistentziarik konektatu beharrik. Sarrerako pull-up erresistentziak softwarez aktibatzeko, sarrera input pull-up bezala deklaratu behar da. Hemendik aurrera, sarrera hori pull-up erresistentzia bitartez bat logikora lotuta egongo da. Kontuan itzal, sarrera digital horrek alderantzizko logika mantenduko duela eta beraz, sarrera horretara konektatuko den detektoreak GND bidaliko duela detekzio egoeran. Ondorioz, programazio mailan normalean edo aktibatu gabean sarrerak height egoera izango du, eta pultzagailua sakatu edo detektorea aktibatzean low egoera hartuko du. Pultzagailuekin egiten ditugun irakurketetan izan ohi dugun beste buruhauste handi bat bouncinga izan ohi da. Pultzagailua berriz sakatzean mikrosakaketa asko gertatzen dira eta mikrosakaketa horiek guztiak programaren funtzionamenduan akatsak sor ditzakete. Kontatzaile baten kasuan, adibidez, behin sakatu dugunaren ustetan 6 edo 7 aldi sakatzea suerta daiteke. Hau ekiditeko, software bidezko debounce metodoa aplikatzen zaie pultzagailu motako sarrera digitalei. Eta nola egiten daba debounce delako hori? Lehenengo botoiaren balioa eta azken botoiaren balioa aldagaiak definitzen dira. Sarrera digitalaren irakurketa egin eta berehala sarrera horren balioa azken botoiaren balioarekin konparatzen da. Eta aldaketarik izan bada denbora kontatzen hasten da. Irakurketa aldaketarik izan ez bada, debounce denbora bezala deklaratutako denbora baten ostean, aldaketa egoki bezala onartzen da, eta egin beharrekoa egin ondoren balioak eguneratzen dira. Orain har dezagun puntzagailu bat eta saia gaitezen bere irakurketa serie monitoretik ateratzen. Lehenengo pull-down konexioa egingo diogu pultzagailuari, amarka umetako erresistentzia batekin. Horretarako, debi sarrera digitala erresistentzia baten bitartez generera lotuko dugu. Eta eraberean pultzagailu bitartez 5 voltetara. Ondoren gure sarrera, sarrera digital bezala deklaratuko dugu void setupean. Azkenik, sarrera digitala irakurri eta serie monitorean idazten duen esketxa idatziko dugu. Debounce software bitartezko hobekuntza aplikatuz. Ikusi dezagun beraz, sakatzailea sakatzen dugun bakoitzean, nola bat balioa ikusten den serie monitorean. Eta sakatzailea askatzen dugun bakoitzean, nola 0 balioa ikusten den. Honekin, sarrera digitalak gaia amaitutzat emango dugu. Saiatu eman zaizkizuen sentsore digitalen neurriak pantailan biztaratzen.